Bueno, guk askotan aipatu izan dugu azken garai honetan oso momentu politiko berezi batean aurkitzen dela gure herria, ez? Eta hain zuzen ere oso lotuta aipatu duzun horri, ez? Nazio auzia edo burujabetzaren auzia, ba gure ustez agendan erdian dagoelako, ez? Eta gainera hau ere Euskal Herri osoan ematen den zerbait da, ez? Zalantzarik gabe Euskal Herrira etorrita, bueno, ireki berri den, ez? Espainian estatuan ireki berri den investidura edo legegintzaldiak bueno, ardaz nagusitako bat nazio auzia izango du, bai Katalunian eta bai Euskal Herrian, ba bueno, oso presente dagoen gaia delako eta maila batean, bueno, indar independentistok mai gainean jarri dagoen gai badelako eta zentzu horretan aukerak iriko dira nazio aitortzan, lurraetasunean, burujabetza gehiago eskuratzearen inguruan, ba bueno, ditugun aukerak iriko dira nolabait hoiei erantzun bat emateko, ez? Baina Ipar Euskal Herriari dagokionez ere, azken asteetan ikusi dugu nola mugimendu abertzaleak esaterako, bueno, etapa instituzional berri baten beharra planteatu duen, edo duela gutxi ere, jarreren txegarai ez, Herri Elkargoko lehendakariak ere, nolabait Herri Elkargotik araoko instituzio baten beharri izana edo planteatu duen, ez? Beraz, esan bezala, nazio auziei loturik, bueno, aurrengo garaietan, burujabetzaren eztabaida hori edo aukera hori irekita egongo da eta gure ardura izango da horri ere, ba aldenenean aliketa zuku gehien ateratzea eta herri bezala, ez? Nolabait Euskal Errepublikaren bidean edo estatu bat lortzearen bidean ere, ba nolabait guretzako edo, ez? Gailurrera iristeko nolabait kanpamendu basea ba albeste igotzeko, ez?